Eta urte honetan zehar, zer izan da zuretzat zain? Horra, ikastolan hartu nintzenean, baina ere lasaitasun izan nuen, pertsona bat nirekin laguntzen pertsona bat kanpotik eta laguntzeko kulturiak entzeko eta ikusteko eta behin jarraitzen motortzen, nola ikastolan dagoen. Eta errazena, Puerta aldatzea, elkarguneko puertak aldatzea. Aldatzen ditut eta atentu berriak elkargunean usteko eta lagundu dagoela. Eta emakume kirolaria izan da, nola ikusten duzu kirolarloa gaur egun izatean? Bueno, nik uste aldaketak direla eta aurrera ninduela eta presentu baten ala bestean gaztetxoak berez emakumezko erreferente gehiago dituztela. Orduan, aurrera pausoak eman ditugula esango nuke bai, baina horretik geratzen dira asko, bai. Adibidez, hemen lauta ikastolak zu pasara erreferentea. Bueno, hori ez dakit baina. Bai, eta hemen ikastolan edo gureina, falta dela uste duzu, olan kirolari. Pues igual esan nuke ez bakarrik hemen, orokorrean, baina hemen aukerak.